Haupa denoi eta ongi etorri Jokutopiako edizio berezi honetara. Off-topic edizio bat izango da hau ez degulako bideojokei buruz hitz egingo, komikiei buruz baizik. Goazen astera. Gaurkoan komikiak irakurtzen hasteko gida bat egingo dugu eta bideojokekin egin genuen bezala, hainbat gomendio txiki emango dizkitzuet, komikien mundura gerturatzen hasi nahi baldin baduzue, eta bukaeran gomendio batzuk bilduko ditut, niri asko gustatzen zaizkiten komiki batzuekin. Duela urte gutxi batzuk komikiak irakurtzen hasi nintzenean, duela zazpi urte inguru, garai hortan bideo bat topatu nuen ingelesez, gomendio txiki batzuk ematen zituena eta pentsatu interesgarria izan litekeela, hori ere gure gana ekartzea, euskeraz egitea eta bestalde, azken urte hauetan pasatu diren eta argitaratu diren gauzak bildu ahal izateko gida eguneratzea. Goazen lehenengo gomendioarekin eta bideojokoekin hasteko gida ikusten duten hori ezaguna egingo zaizue. Azken finean, gauza pila bat argitaratzen dira komikietan, eta horregatik gomendatuko nizueke bilatzea zuen interesekoak izango diren gaiak. Azkenean badirudi superheroiei buruz bakarrik idazten direla komikiak, baina ez da hala. Gai pila bat lantzen dira, mota guztietakoak, genero guztietakoak, eta orduan, gomendatuko nizueke bilatzeko zuei dagoeneko interesatzea izkizuen gaiak, ea komikitan nola landu diren. Ze horri esker, hobira ate interesgarriago bat topatu ahal izango dezue, eta ez dezue zertan irakurri behar, mitikoa den hori, eta gehiago disfrutatuko zuen kabuz topatzen dituzuen gauza horiekin. Pelikula edo serieekin gertatzen den bezala, genero pila bat daude, gauza interesgarri pila bat argitaratu dira, eta orduan ez da zertan dena akziora orientatuta egon. Niri adibidez asko gustatzen zaizkit genero beltzeko komikiak, LGTB gaiei buruzko komikiak eta horrelako pila bat. Horregatik gomendatuko nizueke, zuen interesak bilatzeko komikien munduan, ea ze topatzen dezuen. Bigarren gomendioa bai izango da komplikatuxiagoa. Formatoekin sartuko gera eta gomendatuko dizuet grapak ez erosteko. Baina hasi aurretik, zer da grapa bat? Grapa bat komikien formatu minimoa da. Denoi ezaguna egite zaigun eta hain tipikoa iruditzen zaigun, hau, bai? 20 piko horri izaten dira, grapatuta, horregatik deitzen zaie grapak, eta ez dute historio oso bat kontatzen gehienetan. Zer gertatzen da? Komikiek arkoak osatzen dituztela, hainbat grapetan zehar kontatuko direnak. Orduan, aste baldin bazterate hauek biltzen, alde batetik, garestia aterako zaizue, orokorrean ez delako hobi oso merkea. Eta bestalde, irudituko zaizue ez dutela nahikoa gauza kontatzen, eta historioak oso erdizka geratzen direla, eta egia da, hala pentsatuta daudelako. Azkenean, grapa hauek izaten dira askotan komiki baten kapituluak, nola baita esateko. Eta orduan, interesgarriagoa da bilatzea formato bat, nun hainbat grapa biltzen diren, eta historio oso bat kontatzen duten. Horregatik, gomendatuko nizueke, aukeratzen duzuen formatoa izatea pixka bat handiagoa den bat. Adibidez, hauek TPB deitzen direna komikien munduan, trade paperback dira, eta besterik gabe esan nahi du komikien bilduma tapa azalean bildutakoa. Ez daka hainbeste misterio. Normalean 4 eta 6 grapa bitartean biltzen dituzte, eta naiz eta aldatu egiten den komiki batetik bestera, ideia nagusi bezala, hauetako bakoitzak arko bat dakar. Eta orduan bai kontatzen du historio bat, hasiera bat eta bukaera bat daukana. Horrelako formatokin hastea gomendatuko nizueke, azkenean historia oso bat kontatzen dizulako, eta gainera baliogarria izan daitekelako jakiteko ea serie bat gustatuko zaigun. Zenoski, hauek ez dira hemen hasi eta bukatzen, baizik eta numeratuta daude eta horrelako hainbatek osatzen dute komiki serie oso bat. Eta ohiko beste formatoa HC edo hardcover da, azkenean tapa gogorreko komikia. Oso ezaugarri antzekoak dituzte, tapa biguinak eta hauek, normalean hauek garestiagoak izaten dira, enkuadernazio hobea dutelako, biltzen duten materiala gutxi gora bera berdina izaten da, eta batzutan hauen prezio igoera justifikatzeko extra batzuk, bosteto batzuk sartzen dituzte bukaeran elkarrizketaren bat, eta oso zalean morratu baldin bazterate ondo dago, baina ez dira beharrezkoak. Hori bai, askotan gertatzen dena da, komiki asko zuzenean edizionetan kaleratzen direla, eta ez dutela erdibideko formatorik grapa eta azal gogorreko komikien artean. Orduan, serie batzuk horrela erostea tokatzen da. Ez dira asko ez garestiagoak, eta niri egia esan gehien gustatzen zaiten formatoa hau da, baina jakin dezazuen aukera badagoela. Eta 3 horiek dira formato nagusiak, grapa eta bildumatutako azal biguina eta azal gogorrekoak. Baina gero, tikismikis jarri nahi baldin badezue eta gauza gehiago bilatu nahi baldin badituzue, seguro aurkituko dituzuela deluxe edizioi buruzko informazioak. Azkenean hauek izaten dira tapa gogorrekoen antzera, baina handixiagoak eta grapa gehiago biltzen dituzte, orduan historia gehiago dazkate. Eta oso ezagunak dira beste batzuk omnibus deitzen direnak, direla horrelako totxo batzuk, nun datorren komiki pila bat. Azkenean, adibidez komiki zarrak biltzeko asko erabiltzen duten formatoa da, banaka erosi ordez, dagoeneko kaleratuta baldin badaude, 50 zenbaki bat eratzen dituzu, 25 grapa dituzten bi totxo eta listo. Neri eta ezit bat ere gustatzen, oso pixutxoak dira da irakurtzeko ez dira deserosoak, orduan ezin dizuet bat ere erakutsi ez daukadalako horrelakorik.
Baina, hor daukazte informazioa interesgarria iruditzen bazaizue. Eta gomendio honekin bukatu aurretik, komentatu nahi dizuet zergatik ez deten gomendatzen grapak erostea. Alde batetik hori, historiak ez direlako osoak, eta orduan erdizka utziko gaituztelako, baina beste alde batetik gertatzen da formato hau auskorrena dela. Azkenean tapak bai dira kartoixiagoak, baina alare oso bigunak eta oso malguak dira, eta askotan gertatzen dena da hauentzako babesa erosi behar izatea. Eta ja hor sartze gara mundu batean pixkat lan desient eskatzen diguna, ez? Normalean erosten dira horrelako kartoitxo batzuk, eta bertan sartzen dira komikiak, babestuta egon daitezen, baina, nik uste dut lan guzti honek ez duela bereziki hasten ari baldin bazerate, eta ez baldin badakizue oso ondo seria gustatuko zaizuen edo ez, eta gomendatuko nizueke bilduma ediziotara jutea, izan tapa biguna edo gogorra, baina hortik hastea gomendatuko nizueke. Eta hirugarren gomendio bezala, bideojokoekin hasteko gidan aipatu gerun beste zerbait. Ze enizueke gomendatuko bilatzeko historian atera diren komiki mitikoenak. Ze agian ez dituzue bereziki disfrutatuko. Batzutan beharrezkoa delako bagaje pixka bat edo generoako eta ezagutzea horiek guztiz disfrutatu alizateko. Adibidez, Watchmen, oso mitikoa da, pixka txapa ere bai. Baina iruditzen zait hau gehiago disfrutatzen dela superheroi komiki batzuk irakurrita gero. Bertako azkenean egiten duena da generoaren subversioa bat eta orduan interesgarriagoa izango da dagoeneko genero hori pixka bat ezagutza badezue. Horregatik ez larritu gehiagia zer den mitikoena eta irakurri zuei benetan interesatzen zaizuen zerbait eta hasteko aproposa izan daiteken zerbait. Emango dizudan azkenengo gomendioa izango da azaltzeko zailena, así que pazientzia pixka bat mesedez, baina kontu zibili zenbakiekin. Zergatik, komikiak azkenean numeratuta egoten dira, bat zenbakitik hasi eta aurrerantz noski, eta zer gertatzen da, numerazioiek ulertzea batzutan kaos handi xamarra dela. Numerazio hauek baliogarriak dira jakiteko ea ze puntu izan daiteken irakurtzen hasteko aproposa, baina batzutan komplikazio gehiago dute hori baino. Zer gertatzen da, pentsatu genezake, bat zenbakitik hasiko naiz eta listo, ez? Baina, klaro, Batman 1989an edo horrelako zerbait hasi zen kaleratzen eta Batman irakurtzen hasteko areaino joan behar dugu. Ez noski, eta eskerrak. Eta ez hori bakarrik, ze gainera, hainbat komikik izan dezakete bat zenbakia serie baten barruan. Esaterako, Batman hau bat zenbakia da. Baina beste hau ere bai, nondik hasi behar naiz irakurtzen? Eta hemen dator volumenen asuntoa, bereziki superheroien komikiei aplikatuko dieguna. Komiki bat egiten hasten direnean, bat zenbakitik hasten dira eta hilabetero zenbaki berri bat egiten dute. Baina noizbait editorialak erabaki dezake, badela garaia serie hori berriro zerotik hastekoa. Normalean egile taldean aldaketa bat egon delako, edo evento garrantzitsu bat gertatu delako komikitan, batzutan berriro hasten dira batetik zenbatzen besterik gabe. Eta orduan zer egiten dute? Orain arte gertatu den guztiari deitzen diote lehenengo volumena, eta hortik aurrera gertatu den guztiari deitzen diote bigarren volumena. Eta bigarren volumen hortan berriro hasiko dira bat zenbakiko grapa ateratzen. Orduan izango da, lehenengo volumena bat birulau bosa izatzen, bigarren volumena bat birulau bosa izatzen. Orduan, zer da proposena? Bilatzea ze volumen interesatuko zaizuen, ze azkenean batzuk berriagoa dira beste batzuk baino, eta interesgarriagoa izan daiteke idazle talde bat beste bat baino, eta horko lehen zenbakia hartzea. Izaten da, gomendio errexena. Orduan, lehen aipatutako kasuan, hau da bigarren volumeneko lehen zenbakia, eta hau da hirugarren volumeneko lehen zenbakia. Eta orduan aukeratu dezakezu ea ze volumen irakurtzen hasi nahi dezun, eta hortik hasi. Egit superkomplikatu ematen dula, baina ez dago biatu gehiagi. Generalean, edozein bilduma edizio nahiko txukuna izaten da irakurtzen hasteko eta sentsazio bat eukitzeko historia oso bat irakurri izanarena. Baina esan bezala, dena irakurri nahi baldin badugu, serio bat osatzen saiatu nahi baldin badugu, volumenekin kontu zibili beharko gara. Eta azken gomendioa, eta hau oso errexea azaltzeko, eta eskerrak, ez gastatu dirutza komikitan. Azkenean, badaude aukera asko, komikiak oso merke edo, inkluso doan, irakurri alizateko. Liburutegitan, komiki pila bat egoten dira, egin bertako txartela eta irakurri doan. Edizio digitalak askotan oso merkeak izaten dira, askotan deskontuak eukitzen dituzte, eta adibidez Amazonen Kindle atal horretan badaude komikiak ere, eta oso ondo irakurtzen dira adibidez iPad batean. Edizio batzuk oso merkeak egoten dira, lehenago beste norbaitenak izan direlako, inkluso nire kasu hontan bezala, liburutegiren batetik atera direlako, eta orduan, pegatina hauek eukitzaren truke oso merke erosial izan un liburu hau. Zuen erabakia dozen izan dare, jakin badaudela aukerak komikiak merkeago lortzeko, eta saiatu horiek aprobetxatzen hobi hontan dirutza ez gastatu behar izateko. Eta orain iritsi gera, hainbeste gogonekan atalera, gomendioen atalera. 3 ataletan banatuko dugu hau, alde batetik DC, bestetik Marvel, azkenean superheroiak publikatzen dituzten 2 editorial nagusiak direlako, eta bestetik pixkat independenteagoak edo suelto dijoazen komikiak gomendatuko dizkizuet. Así que, guazen DC-rekin astera. Eta DC-ren barruan neri gehien gustatzen zaizkiten komikietako batzuk. Gomendatzen hasteko, noski,
Batmanekin hasiko naiz, nire superheroi gogokoena da, eta egin ezake bideo oso bat Batmanen 20.000 gauza diferente gomendatzen, pila bat komikia dauzkatelako, Batmanenak. Baina hasteko, gomendatuko dizuedana izango da, lehen ikusi dezuen, Batman, el Tribunal de los Búhos, edo Court of Owls. Hau da, lehen zenbakia 2012-11 inguruan hasi zen etapakoa, bai? Bigarren volumena deitu zitzaion horretakoa. Zergatik komentatuko dizuet hau, hasteko, historia oso bat kontatzen dulako, oso historia interesgarria, Batmanei buruzko oso historia interesgarria, baina bereziki Gotham, hiriari buruzko oso historia interesgarria delako. Asko gustatu zitzaiten, gainera, gustatzen baldin bazaizue, egin dezakezue serie hau egiten hasi, ze hau, esan bezala, lehenengo zen alea da, baina uste dut guztira 10 inguru daudela, eta serie osoa dago oso ondo. Guztira, 52 grapa inguru dira, eta honek lehendabiziko 12ak biltzen ditu okerrez banago, eta bi arko oso bestela kontatu zen bere momentuan, baina hemen dena bilduta oso ondo irakurtzen da, oso ideia interesgarriak dazka, azkenan Scott Snyderrek asko gustatzen nola idazten duen, Batmanen egoera beti konparatzen dulako hiriarekin, eta hiriaren arkitekturarekin, eta bar, eta Greg Capullo, marrazkilaria ere bikain aritu zen, eta benetan oso komiki borobila da. Batman irakurtzen hasi nahi baldin badezue, mundiala eta seguraski hasiera puntu onena. Beste superheroi mitiko bat, Wonder Woman, irakurtzen hasteko, garai honena ez da 2011an hasi zen bigarren volumen honen garaia, baizik eta 2016an egin zen Rebirth garaia, Renacimiento, bestela itzuli zen okerrez banago, eta bertan hasi zen serie bat Wonder Womanena, nun grapa bakoitza alternatzen zijoan bi historiaren artean. Eta orduan, lehendabiziko bi istorioak nahastuta kontatu ziren. Gero, bilduma ediziotan kaleratu zirenean, guztiz banatuta daude eta oso ondo daude biak, baina nik bereziki bigarrena gomendatuko nizuke. Okerrez banago, Origen deitzen da, eta Wonder Womani buruzko istorio oso interesgarria kontatzen du. Greg Rucka komiki gileak idatzita. Ez daukat hemen esku artean zuei irakusteko, ze nire amaren etxeko trasteroan dago, ze komiki pila bat dauzkat, eta azkenean batzuk utzi behar izan ditut handik, ze etxea bestela gainezka biko nuke. Hirugarren, nire DC-ko pertsonaia gogokoenetako bat, Harley Quinn da, seguruna ezagutuko duzue, azken urtetan hainbat pelikuletan atera delako, eta enekin oso ondo zer gomendatu. Gauza interesgarria asko publikatu dira berari buruz, Joker Harley kordura kriminal, Harleen, oso gauza interesgarriak. Baina gomendatuko dizuet zerbait pixkat estilo diferenteago batekoa, eta da Harley Quinn Cristales Rotos edo Breaking Glass. Azkenean, historia hau ez da espero dezun historio tipikoa dezen, ez delako argitalpen nagusi bat, ez? Subeditorial batek egindako zea bat da, batez ere nerabei zuzendutako liburuak egiten dituna. Oso historia interesgarria da, Harley Quinn eta Poison Ivyren arteko erlazioa bastante aztertzen du, beraien arteko laguntasuna ze garrantzitsua den, eta bar. Eta, gaur egun oso interesgarriak diren, oso pilpilean dauden gai politiko batzuk ere lantzen ditu bertan, eta egia esan, izugarri gomendatuko nioke, Harley Quinn irakurtzen hasi nahi duen edonori. Eta bukatzeko espero enuen gomendio bat, egia esan hau irakurtzen hasi nintzanean ere espektatibak nahiko baju zeuden, eta agian horregatik, sorpresa horregatik gustatu zaita inbeste, Deceased edo Decesos bestela uste argitaratu dela Espainiar estatuan, zombi historio bat da. Enun espero hainbeste gustatuko zitzaidanik, baina 6 zenbakitxo dira, nik hori grapa formatan daukat, baina badakit bilduma bezala kaleratu dela hainbat edizio diferentetan, badaude batzuk 3D Jokerren azal bat dutena eta horrelako gauzak, horrelako frikadak badakizue, nahi dituzen guztia dazkazuela mundillo hontan, eta izugarri gustatu zitzaiten, oso interesgarria da, pertsonaia diferente asko agertzen dira, eta ondo dago hasiera puntu bezala, hori, azkenean pixka dagolako greatest hits, hainbat superheroiena, eta orduan ez dezu aukeratu behar bakarrik Batman irakurriko edo bakarrik Superman irakurriko eta hemen pixka denetik azaltzen da, oso ondo dago, historia sorprendentemente unkigarria da, plan, asko emozionatu nintzen, pixka lotxa ematen dit DC-ren zombi historio bat buruz dago esatea, baina eske oso ondo dago. Eta orain goazen Marvelen atalera. Gustatuko litzaidake hemen komikiak erakutsi izatea, baina egia esan ez dauzkat Marveleko komiki gehiegi. Ez da, ez zaizkidala gustatzen, guztiz kontrakoa, baina komikiak merke lortzeko atalean aipatu nezaken bezala, badaude arpidetza zerbitzuak, eta horietako bat Marvel Unlimited da, aukera ematen dizuna, Marvelen komikiak irakurri izateko, arpidetza zerbitzu batekin, Netflixen estiloan, urtean ezakitzen bat ordaindu eta nahi beste komiki digital irakurri ditzakezu. Hauetako gehienako, hala irakurri ditut iPad batean, eta egia esan, asko gomendatzen duten zerbitzua da, eta zerbitzu hori egitekotan hasi zaitezkete komiki hauek irakurtzen. Lehenik eta behin, Marvelen munduan, nik uste dut komiki garrantzitsuena Spider-Manena dela, baina niri gehien gustatzen zaiten Spider-Man ez da Peter Parker. Miles Morales da, seguruna ezagutuko dezuena Spider-Verse pelikulengatik, eta Insomniaken bideojokoagatik noski. Oso interesgarria iruditu zaiten serie hau, uste dut Spider-Man Ultimate, edo Ultimate Spider-Man deitzen dela berez,
Eta oso historio interesgarria kontatzen ditu. Azkenean Milesek bere familiarrekin dituen harremanak batez ere jorratzen ditu, eta baita nolakoa den nerabe batentzat, ez, edozein auzotako biztanle normal bat izatetik, Nueva Yorkentzat hain garrantzitsua den erreferente bihurtzerako salto hori ematea zer den. Oso interesgarria iruditzen ari zait, oraindik ez daukadalako guztiz bukatuta, eta edonori gomendatuko nioke, komikak irakurtzen hasi nahi baldin badu, eta arma gustatzen zaizkio. Nire hurrengo gomendioa Miss Marvel da. Izugarri gustatzen zaiten serie bat. Seguruna ezagutuko duzue, Marveleko Cinematic Universe hortan serie bat egin diotelako, baina gehiasen serie ez ziteiten bereziki gustatu eta komikiak asko dezu, eta iruditzen zait. Hau irakurtzen hastekotan, gogoratu bigarren volumenetik hasi garrezuela, 2010ko hamarkadan kaleratzen hasi zena, ze berez Miss Marveleko lehenengo alea bilatzen baldin badezue, 70 hamarkadako komiki bat azalduko zaizuen, non Miss Marvelen pertsonaia Carol Danvers den, gaur egun Miss Marvel ez, Captain Marvel bezala ezaguna dena. Oraingo Miss Marvel, Kamala Khan da, serian bezala, eta bere seria oso ondo dago. Asko gustatzen zait, daukan tono askoz ez arinagoa, askoz ez alaiagoa, oso divertigarria da, gertatzen zaizkion gauzak oso interesgarria dira, eta ez dira hain, beste behin ez dira hain superheroi, galaxia, unibertsoa salbatzekoak, baizik eta gehiago, bere auzokoak, bere lagunei buruzkoak, bere familiari buruzkoak, izugarri gustatzen zaiten serie bada, eta gomendatuko nizuke irakurtzeko, bai, ala bai. Eta orain, gomendio, pikin bat arraragoa, 80 hamarkadako komiki miniserie bada, 4 ale bakarrik eukizituna, 4 grapa eukizituna, eta da Marvels deitzen den komikia, eta zergatik da kuriosoa, ez delako superheroi konkretu bati buruzkoa, baizik eta Marvel unibertso osoari buruzkoa kontatuta kazetari baten begien bitartez. Komiki honek argazkilari baten historia kontatzen du, eta nola egiten duen bere kazetari lana, bere inguruan gertatzen ari diren gauzei buruz. Eta oso historia interesgarria da, bereziki ilustrazioa da, pasada bat. Eta asko gomendatuko nizuke irakurtzeko oso sarrera puntu ona delako. Lehenago aipatu bezala, DCesos historiarekin, hainbat superheroi agertzen dira, eta pixka bat irudi orokorrago bat ematen du Marvel unibertso honen inguruan, eta beraz oso sarrera puntu txukuna iruditzen zait. Beste sarrera puntu hon bat, Vengadores, Maui! Beste historia oso interesgarri bat, Vengadores Desunidos edo Avengers Disassembled izango litzateke. Uste dut 2000 urteen hasieran kaleratu zen historia dela. Azkenean, gaur egun oso ezagunak diren hainbat Vengadoreseko pertsonaiei buruzko historia da, eta gainera, denen pertsonalitatea oso ondo azaltzen du. Asko ezagutuko dituzue pertsonaia horiek eta kontatzen duen historia bereziki interesgarria iruditu zitzaiten. Geroztik publikatu diren beste gauza batzukin konparatuta. Beraz, sarrera puntu txukuna iruditzen zait. Taldea ezagutzeko eta bereziki taldea nola geratuko den ikusteko datozen urteetarako, eta hori, asko gomendatuko nizueke serie hori. Eta bukatzeko Civil War, seguro ezagutuko dezuela pelikularengatik, baina komiki serie bat ere bazen. Izugarri disfrutatu nun, izan zen Marvelen irakurri nun hasiera irakurri nun lehenengo komikitako bat, eta hori, asko disfrutatu nun komikia da. Hori bai, sekuela bat badauka, Civil War 2, eta hori nahiko txusta irutu zitzaiten, así que lehenengoa gustatzen bat zaizue, agian geratu zapore on horrekin eta ahaztu bere sekuelaz. Eta lehenengo zen superheroiak ez diren komiki batzuk aipatzera, edo superheroiak diren edo ez oso argi uzten ez duten komiki batzuk aipatzera. Komiki independentari buruz jardungo dugu orain, eta lehendabiziko gomendioa Sex Criminals da. Bai, badakit oso izenburu arraroa dela. Azkenean honek proposatzen duen egoera kurioso xamarra da, ez? Da, bikote bat, erlazio sexualak ditunen denbora geldiarazteko gaitasuna duena. Bai, badakit ez dela oso gauza normala, baina erabiltzen du premisa hori pertsonaien arteko erlazioa aztertzeko, eta egia esan oso emozionante iruditu zitzaiten. Hainbat grapatan kaleratu zen hasiera batean, baina orain horrelako 6 liburuxkatan kaleratu da, eta egia esan izugarri gomendatuko nioke edon hori. Kontzeptu arraro xamarra da, baina benetan oso gomendagarria, eta fiatu zaitezte eta irakurri. Beste gomendio bat, esan dizuet LGTB gaiak asko gustatzen zaizkitela, eta horregatik gomendatuko dizuet As US bezala idatzita. Hau da seguruna nire komiki favoritoa, gainera hemen eskuartean daukadan hau, autoreak sinatuta dedikatuta dago, baina ze polita, zoragarria. Ilusio handia egiten ditu nire bilduman eukitzeak. Oso komiki polita da, bikote bati buruzkoa da, azkenean momentu batean bitako batek esaten gulako, haizu uste transpertsona bat naizela, eta aztertzen du nola aldatzen den tratoa beraien ingurukoekin, beraiek oso argi daukate elkar asko maite dutela eta hori ez dela inoiz aldatuko, baina azkenean erronka batzu suposatzen ditu inguruko jendearekiko.
eta egia esan hori kontatzeko modu ezin hobea da, oso arina, oso divertigarria, ilustrazioa oso polita iruditzen zait, egia esan. De hecho, estiloa hainbeste gustatzen zait ilustrazioaren autorari eskatu niola gure familiko erretratua berak egiteko. Eta gaur egun bereziki translegearen ondorioz egon den desinformazio guztia ikusita eta oso garrantzitsua iruditzen zait, transbizitzak eta esperientziak beraiek lehen pertsonan kontatu ahal izatea eta horrelako obrak partekatzea oso garrantzitsua iruditzen zait, beraz, gomendatuko nizuke bai ala bai irakurtzeko, hori, oso hunkigarria, oso polita, divertigarria, dena, mundiala da. Eta estiloa guztiz aldatuta, goazen noir generora edo genero beltzera, eta hortarako gomendatuko dizuet Black Sad. Bost horrelako liburu atera ziren, bost liburu fin, baina orain 6. eta 7. bat kaleratu dituzte hainbat urte eta gero. Horiek oraindik irakurri gabe dazkat, baina lehenengo bostak izugarri gustatu zitzaizkian. Díaz Canales da Guarnidoren liburuak dira, eta egia esan, historioak oso interesgarria dira, hori genero beltza eta oso ondo dagoen historia dira, baina bereziki gustatzen zaizkit ilustrazioak, azkenean pertsonai guztiak animalia antropomorfikoak direlako, eta protagonista katu beltz bat delako, horregatik izena, Black Sad. Eta, bueno, egia esan, bere momentuan izugarri gustatu zitzaizkiten komiki hauek, irakurri dituen lehendabiziko komiki batzuk izan zian, eta egia esan oso pozik hori egin izanaz, mundialak dira. Eta horrein emango dizudan gomendioa, seguruna ezagutzen duzue, Heartstopper da, beste LGTB historio bat, kasu honetan, bi mutil gazteri buruzkoa, eta oso polita da. Gai gogor batzuk tratatzen ditu, gerozta bukaerara gerozta gehiago gogoreratu, baina generalean oso liburu kukia da, oso polita, oso alaia, oso romantikoa, azkenean da neraben arteko rom-com bat, eta bueno, egia esan zoragarria da. Orain duela gutxi kaleratu da 5. alea, eta okerrez banago 6 izango dira guztira, así que azkenengo bat falta zaigu, eta bueno, ez dizuet askori kontatu naiz, seguruna ezagutzen duzue, eta ez badezue komikia ezagutzen, ziur nago Netflixeko seriari buruz bai entzun dezuela zerbait, así que, bueno, adaptazio hona omen da, baina egia esan ez dakat ikusita seria, komikia bakarrik irakurriet, eta mundiala da, así que, nik izango banu, lortuko nuke hau bildumarako, bai ala bai. Gainera, oso divertigarriak eta entretenigarriak izateaz gain, oso azkar irakurtzen diren liburua dira. Ikusiko dezuen bezala, ez dut spoilerrik egin nahi hemen, ez dakit nondik irekidaten. Ikusiko dezuen bezala, testu gutxi xamar dute, batez ere ilustrazioan oinarritzen dira, txuri beltzean dira, hori bai, niri gehiago gustatzen zaizkit koloretan dauden komikiak, baina hori gauza pertsonalagoa da. Eta tita irakurtzen dira, kriston bizioa dira, eta hori. Hartu. Eta bukatzeko azken gomendio bat izango da Gideon Falls. Zergatik, nahiko diferentea delako normalean nik irakurtzen duten komiki estilora. Hauek dira beldurrezko komikiak. Eta niri generalean beldurrezko gauzak ez zaizkit bat gustatzen, pelikulak, bideojokoak eta oso gaizki pasatzen dut, baina egia esan, komiki hauek izugarri disfrutatu ditut. Izugarri. Oso, tentsio desiente sortzen dute, eta tratatzen ditun gaiak bastante interesgarria dira. Hori, momentu nahiko arraroak dauzka, sortzen duen misterioa batzutan oso zaila da ulertzeko egia esan, pixkat komplikatzen da. Grafikoki da pasada bat, Andrea Sorrentinoren marrazkia daka, eta egia esan super ondo dago. Andrea Sorrentinok gauza interesgarria esken ditu, baina adibidez Jeff Lemirekin batera, elkarrekin egin zuten Jokerren serie bat oso ondo dagona. Eta hori, generalean asko gustatu zaiten seria izan da, duela ez gehiegi bukatu zen, duela urte pare bat bukatuko zen, 6. alearekin, beraz, nahiko azkar lortu dezakezu edena, nahiko azkar irakurri dezakezu edena. Gomendatuko nizueke naizta generalean beldurra ez gustatu saiatzeko, ze nola medio diferente bat dan, niri adibidez hori asko funtzionatu dit, naizta niri berez ez zaizkiten gustatzen beldurrezko pelikulak edo seriak edo lo que sea. Orduan, aukera eman. Eta bueno, honekin bukatutzat emango dugu komikiak irakurtzen hasteko gida hau. Espero dugu gustatu izana, kriston pellak kostatu zaita gora batzea, gaina kriston bero egiten duen marroan fogoakin eta bat, justu egun txarrenak aukeratu ditut hau gora batzeko. Baina egia esan, komikiak aukeratzen gidoiei idazten eta barra ondo pasadet, espero dut zuentzat erabilgarria izango dela. Eta gustatuko litzaidakena bai ala bai izango zen zuen iruzkinak irakurtzea. Esan bezala, nik urte batzuk daramatzat komikiak irakurtzen, baina ez pila bat, ez daramat bizitza osoa jende asko daraman bezala. Eta orduan, edozein gomendio baldin badakazue gustatzen zaizuen serieren bat, izan daiteke superheroiena edo ez, edo tal edo kual, edo zer gauza idatzi iruzkinetan, ze asko gustatuko litzaidake, horiek irakurtzea, eta zuen gustuak ezagutzea, eta gauza berriak deskubritzea. Azkenean horretarako da serie hau, horretarako dira gauzekin hasteko gida hauek. Eta hori, espero dut gustatuko zitzaizuela. Así que, mila esker denoi, eta bueno, hurrengora arte.